Hori alda salituneko merkatua. Beste atzen makala, baina hau munstro bada. Hau da Beijingo arropa merkatua handiena. Ikusiko duzuen nola irabazitako diru apurrekin zer olako erosketak egiten ditudan. Hemen du xoxak xautzeko azken aukera. Hemen aurkitu izakegu mota guztitako arropa, baina garrantzitsuena hemen da dana oso merkea dela. Bai emakumeentzako, bai aurrentzako, bai gizonentzako, bai gazteentzako, eta baita ere kirola egiteko arropa, mendira juteko arropa, nikiak, prakak, txaketak, trajeak, denetatik. 10.000 pesta balio duen txupa honek, segurazki 15 euro ingurugatik lortu dezakegu, Uste dut, nire nikiak beldurra ematen diela. Bad boy. Ezaugarri bereziena da hemen regateoa existitzen dela. Hau batzuentzako droga hutsa da. Zuei erakutsiko dizuet nola erosten den, nola regateatzen den. Lehenengo jakin zera saltzaileak ematen dizuen prezioa eta ondoren gutxienez 150 jetxi eta hortik ez mugitu. Animo, Judas, mugitu! Ez ordaindu 150 baino gehiago.你好，你好，我们想买那个一个衣服。Bueno, nik uste guapo xamar nagoela, baina baita ere kurro xamar, kurrito xamar. Txeka duzotzen, txeka. 这个gizon 300 出来。 Honek gutxi gora bera 380 yuan inguru balio ditu, 40 euro inguruan. Kalitatea ona ematen du, Hau adibidez, Giorgio Armaniren txupa bada. Guztot hau benetan ondo geratzen zaidala, Eta, bueno, honek ez dakit urrezina dagoen, baina Armaniren txupa baina garestiagoa da. 750 yuanen ingurun, eurotan 80 euro inguru. Saiatuko naiz ea lortzen dudan pixkat prezioa jaizten, Agian 300 yuanetan edo 250 yuanetan. Txeka, ideal kuei. Azkarra dirudi saltzaileak, ez du bere alakoan komentzitu. Makina bat etorri zaizkio honi Judasen aurretik bai. Ezin badut joanetan erosi, ez dut erosiko. Ez du nahi jetxi prezioa. Momentu deserosoa izaten da regateatzeko unea. Gogor egin behar da prezio merke bat lortzeko. Eta saltzaileek jakina, ahalik eta diru gehien atera nahi izaten diete turistei. Baina Judas ere burugogorra da gero. Eta azkenean, saltzaileak amore eman behar izan du. Bueno, azkenean lortu dut. Lehen eskatu zian, 750, azkenean 300ean erosi dut. Hau, eta hau. Judas berotu da, eta erosten jarraitzen du. Dirua bukatu da, eta erosketak ere bai. Baditut gauzak, familia guztirako, geratzen zaidan gauz bakarra da, hemendikan alde egitea. Txamarrak, 3 praka pare, jertzeak, 2 urtetan egingo nituzkenak egin ditu Judasek arratsalde bakar batean, eta merke gainera. Honek bai jakin,